verda cane verda verda gevre verda uha verda cane verda malamed koka gerda kobanet koka gerda hayran arishe share matena de sercha vekelda Gernikaren konparaketaren 89. urteurreneko egitarauaren baitan urtero sineklubak bereziki eta sineklubari esker eta beti eskertu beharko diegu horrelako saio interesgarriak baitere ekartzen dizkigute edo lotzen ditugu besteak beste Serpines balitzetik baitere memoriari begira arreta jartzeko pelikula dokumentalak edo bestelako euskarri batzuen bitartez olako lanketak baitere maingainatzeko aukera emoten digutelako, ez? Aurten ere, 89. urte urrenean, berriro ere horrelako bi saio plantatu izan dizkigute, atzo Palestina eukin genuen espide, gaur Kurdistan izango dugu, eta eskertzekoa da horrelako begiradatik, horrelako ekarpen kolektibo baterako aukera bat emotea, beraz, lehenengo eta behin, sinekluari eskerrak emotea. Bigarren baitere bereziki, kasu honetan eta gaurko egunez, Orsola Casagranderi, hemen dago eskuraturik, baina berari egon behar dizkiogu eskerrak bereziki, berak proposatu zigulako, egitasmo bat bazukatela eskutartean iazko abendu alderan, durago kasoka entorrela baitere aurkeztu beharko zutela, eta aukera bat zegoen baitere Gernikara ekartzeko noiz eta Gernikako bardaeketaren testuingururako programarako, eta iruditu zitzegun oso aukera ona izan zitekela esandakoa, ez? Memoria izpide eta memoria zubia izan da Euskal Herria, kasu honetan Kurdistan eta sineklubak baitere egiten duen ekarpena elkar gurutzatzeko non eta liseo batzokian. Orduen gutzako oso posgarria den elementua da. Gaurko saioak apurtxoen bi izati eukingo ditu eta berezia da baitere bere horretan, besteak beste film bat, dokumental bat ikusiko dugulako, baina horretiaz noreteko musika saio txikitsu bat eukingo dugulako edo sorkuntza prozesu baten noreteko emaitza baitere eta loratuko digutelako. Izan ere, mugarik gabe proiektua bera horixe baita, ez? Euskal Herria eta Kurdistan musika eta sorkuntzaren bitartez elkar gurutzatu edo elkar batzen duten noreteko bide oparo bat, hainbat euskal artistek eta Kurdistango jatorri dituzten artistek aurrera eman dutena eta bide oso bat garatu izan dute, prozesu oso bat, eta prozesu hori baitere maila baten bestean ikusgai izango dugu, bai taula gainean eta gero baitere irudi eta entzumenarekin. Horretarako, lehenengo eta behin, sorkuntza prozesu horren oiteko lehenengoko emaitza izango dugu, izan ere taula gainean Roberto Jauanari perutar Euskal Herritarra izango dugulako eta Chris Osi, irlandarra, musikari gisa eta Libernian baitere Jon Maia, gure trobadoreak baitere horren parte izango da eta lehenengo saioan berien proposamen artistikoa plazaratuko digute eta ondoren filmari arreta emongo diogu. Esan beharrik ez dago, eta aurkezpenean baitere, egitarauen aurkezpenen egin genuenean, esan beharrik ez dago guretzako zentzuzkoa, beharrezkoa eta arduratik egiten dugun zerbait da, ez? Aipatu genuen baitere aurkezpenean, Gernikatik, elkartasuna, askatasuna, memoria, justizia aldarrikatzeko erantzunkizuna badaukagu, memoria dugun herria dugulako, eta ez bakarrik gaurko Gernikatik egiten dugun ariketa bat da, baizik eta atzo, gaur eta bihar presente izango duguna, gu beti herri zapaldu eta behin askatasuna alde borrokatzen duten herrien ondoan izango garelako. Eta horren ondorioz, eta egitarauan baitere islatu dugun bezala, Palestina izango dugu izpide, gaur Kurdistan izango dugu izpide, eta egitarau baitere bukatuta gero, Sahara baitere izango dugu izpide. Beste behin ere adieraziko dugulako, Gernika gehiagorik ez hemen ezin jon, eta bereziki, Gernika beti herri zapaldu eta herrien ondoan izango da. Eskerrik asko. Esperantza dekogune gure jatorrizko hizkuntza bizirautea. Roberto Bonari naiz, eta kumitza Tupi Guarani, nire hizkuntza da Tupi Guarani, eta amazoniazekoa naz. Eta kantatuko dut apur bat gure betiko kanta, tradiziozko kanta, hango amazonikoa,
eta naiz eta erabiliko dut gaur zerrako instrumento txarangito ez da nirea, baina zeo-zoen gatik ekarri dut, eta eskerrik asko etortzeagatik, ea disfrutatu zuen kanta hau. ¡Ese txaranguito! Jatzikira zetuni Maria Luzazeta, Jatzikira zetuni Maria Luzazeta, ikurumatzu ipan Maria Luzazeta, ikurumatzu ipan Maria Luzazeta. Aja wainakera zuipan, aja wainakera, aja wainakera zuipan, aja wainakera, ikuruma zuipan, aja wainakera, ikuruma zuipan, aja wainakera, aja wainakera. Utzurpaki eskerrik asko. Mi euskera falta mucho, así voy a hablar en castellano. Perdón, mi castellano también. Soy de Londres, pero irlandés también, así un poco de paciencia. Voy a tocar algunos temas irlandeses. Primero voy a tocar a jig que se llama The Leprechaun, o The Leprechaun, que es un poco de historia también. Como el compositor ha vuelto del pub un día, bueno, más una noche, y medio borracho, sí, y estaba esperando ahí un leprechaun en la casa misma. Y suele pasar nuevamente cuando se atrapa un leprechaun, sabes la historia, dan tu tesoro, ¿sí? Más o menos. Normalmente oro. Pero en este caso han hecho un acuerdo, en vez de oro, ha dado una tema en vez. Así es parte de esto, porque se fueron a dormirse, pero cuando en la mañana se descubrieron que habían olvidado la segunda parte. Con la bebida y todo. Así es media parte de Leprechaun y media parte de Junior Cregan. Y después algunas cosas de música de baile, música de danza, polkas. Así espero que disfruten.